Getaria herri arrantzale izan da betidanik. Eta gu, sare konpuntzaileok, beti egon gara itsasoaren beste ertzean lanean. Herriaren beko muturrean kokatuta eta zergatik ez ezar, zenbaitetan ahaztuta. Ez dugu Getariaren historia bizia izateari utzi nahi. Getaria zerbait bada, itsasoa baita. Agora Zapalonea! Esan duzu inoiz lagunik izan, ala? Bakean utziko ditut herritarra. Esango dizut nondikan hasi. Eta nik jon daramat soilik bigarrena. Izango dira, Omar